12 zentimetroko erakusketa artelekurekin lotzen dut. Artelekutik pasa ginenok, bagenekien denboralditxo baterako izango zala busan egotea, ez da? Claro, hori pasata gero, denok hasi ginen beste leku bat, beste tailer bat bilatzen, lana egin ahal izateko. Eta batzuk etorri ziren Pasaira eta zehazki Trintxerpera. Trintxerpen zegoen arrantzarako sareak egiten ziren eraikin batean, eta orduan hori bergaitu egin zen horrelako estudioak eta tailerrak egin ahal izateko. Garai hartan ere bai, justo Xabier Portugal alkatetza lortu zuen, eta Xabier oso kulturazalea zen, eta bera asko lagundu zigun horrelako gauzak egiten, erakusketak eta bar. Eta baita ere, teknikari baitzera, kultur teknikaria bezala zegoen Beatriz Caballero, eta berak ere artistekin harremana oso ona zuen, eta artistak bultzatuta eta udalak lagunduta horrela sortu zen 12 zentimetroko erakusketa. Tamaina horretan lan egitea oso exigentea da. Beste aldetik ere aldi berean da erronka bat, baina sugerentea ere bai. Eta hasiera batean nahiko galdutak ibili ginen, baina denbora aurrera joan ahala, ja hartu genion eta nik uste dut nahiko gauza interesgarriak egin genituen. Eta gero, hasieran parte hartu genuenok, gero zabaldu zen eta gero eta jende gehiago etorri zen parte hartzera. Niretzat oso sarmagarria da erakusketa eta paretan ikustea eskegitak, artelanak, pinturak edo eskulturak peanaren gainean, niretzat oso ikusmenerako oso posa da, oso posgarria da. Eta, zer esanik ez, inaugurazio egunetan oso jendetsua izaten zen, artistok eta gero lagunak ere bai, biltzen ginen eta ospatzen genuen, ez? Ospatzen genuen, gainera beti talderen bat, musika talde batek jotzen zuen, eta baita ere horrez gain izaten zen zerbait jateko, zerbait edateko eta horrek ere lagundu zuen. Eta guretzat oso garrantzitsua izan zen eta gainera gure urteroko zita izan zen. Eta elkarren berri horretan ikusi genuen eta izaten genuen. Nire esperientzia 12 zentimetro erakusketakin hasi zen txikitatik. Zuten nintzen urtero aitarekin, familia guztiakin, eta horre elkartzen ginen baita San Pedroko familiakin eta lagunekin. Eta zan oso esperientzia polita ikustean beste obra paretetan, desberdinak, eta pintxoak baita asko goratzen ditut, oso momentu polita zan. Eta gero nik arte ederrakin nituen, eta ikasten ari nintzanean baita bazan momentu hori nire obra nonbaiten jartzeko. Eta erakusketa honek ematen dizu plataforma hori, oso polita eta oso erresa, ez? Azteko nonbaiten jartzen. Eta lehenengo urtean parte hartu nuenean saldu nuen nire obra bat, eta izan zen oso berezia niretzako, ez? Momentu polita. Eta orduan bultzatu ninduen jarraitzera eta hor nire gauzak erakustera. Eta gero urte batzuk pasa ziren eta ikusi nuen baita momentua nire diseinu grafikoarekin zerbait aportatzeko erakusketan. Eta ezin nintzen kataloga egiten, urtero horre hainbeste obren argazkiak atera, jarri digitalki eta gero webgune bat egin nuen baita hor jartzeko. Eta Facebooken edo bai, sartu nintzen. Eta urte baten baita nik egin nuen posterraren artelana, eta baita hori, lehenengo aldia horrelako gauza bat egiten, horre ikusten San Pedrotik eta Trintxerpetik hainandik kartela, eta niretzako esperientzia oso polita ere bai. Eta urtero jarraitzen dut, lagunei ere bai gonbidatzen diet parte hartzera. Eta jarraitzen dugu baita, elkarrekin. Bai. Eta guretzat, niretzat zer esanik ez, posik eta posgarria da, bera jarraitzea, nik hasitako edo guk hasitako Rikar eta Oier eta danak lan egiten, guk ere bai hor jarraitu genuen, ez da.